Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan ordenagailu bitartez grabatuko dugu saioa eta horren bestez aprobetxatu dugu Urrutixo bizi den jendearekin egoteko. Lehenbiziko atalean Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria den Felix Ajuriarekin egonen gara. Ondotik Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzailea den Unai Agirrerekin eta azkenik saioari amaiera emateko Jon Koldo Bikandirekin egonen gara, bera Pireneika arrazarekin lan egiten duen abeltzainarekin. Esan dugun bezala, oraingo honetan, telebistaren beste aldean, edo ordenagailuaren beste aldean, Felix Ajuria dugu, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria dugu, eta guztiok ezagutzen dugu Jose Mari Uztarroz, uste pilo bat ere lehendakaritza lanean aritua, orain persona edo aurpegi aldaketa dugu, erronka apoyita, eta alaxe da ez, Felix, ze kontatzen diguzu? Bai, hala da, eta aurkeztu nauzu Idiazabalgo lehendakari moduan, horrela da, baina niri gustatzen zait aurkeztea hartzai eta gaztagile moduan. Hori da, pixko bat sartuko gara zure ibilbidean poliki-poliki. Hasteko hori da, ez, lehendakaritza lanak egiten dituzu, baina zuk zure burua hartzai eta gasnagile bezala duzu. Eta, noiz hasi zinen pixko bat ardiekin hartzantzan da gasna egiten. Bai, gu betidanik izan gara hartzaiak, nik atzera begira aitaren aldetik eta amaren aldetik, aiton amon guztiak edozein lekutara begiratuta beti hartzaiak egon dira nire familian. Atzetik eta gogorapena iristen zaigun lekuraino, ez da? Baina, nik aukera izan nuen unibertsitate ikasketak egiteko, irakaskuntzan aritu nintzen lanean denbora guztiz, gero baita ere nekazal sindikatuko teknikoa izan nintzen 7 urtez, eta, 2000 urtean nire anaiak, baserrian geratu zenak, esan zidan bakarrik ezin zuela jarraitu, eta proposatu zidanea berarekin jarriko nintzen, eta hurrengo gunean hemen nengoen. Beraz, orain buru belarri hartzantzan eta gaztagintzan sartuta 2000 urtetik. Bai, zuek nun kokatzen zarete, nun bizi zarete? Naiz eta errekaren bestaldean egon eta pixka bateko konfliktiboan nongoak garen, esan dezakegu Otxandio herriaren alboan gaudela. Bai, eta azkenean pixka bat, gasnagile bezala hartzantza munduan sartua buru belarri, eta azkenean sektorea barru-barrutik ezagutzen duzu, eta nolatan sortu zen pixka bat auker hori Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaritzan sartzea? Ez lege gintzaldi honetan, aurrekoan, Jose Mari Uztarrotzek ja ikusten zuen, bera naiz eta ondo egon bikain, adinean aurrera zijoala, eta proposatu zuen orduan lehendakari orde bat izatea. Orduan, nire izen atera zen, eta ja Jose Mari Uztarrotzekin batera egon naiz, nik uste 7 edo 8 urtez lehendakari orde moduan, eta, berak ja planteatu zuen, adinagaitik ja usteko garaia zela, eta, esan genuen, nik jarraituko dut lehendakari moduan, eta nolabait, lehendakari orde izaten ere, zergaitik, pentsatzen dudalako azken urteetan Jose Mari Uztarrotzek eta biok eukidugun eredua, hau da, bi izatearena oso ona dela. Eta etorkizunean ere horrela izan barko litzatekela. Orduan, orain gaude prozesu lasai baten, eta ea denbora gutxian aurkitzen dugun beste pertsona bat, eta gaztea bada eta emakumea bada asko hobe, bai lehendakaritza edo lehendakari ordetza izateko. Orain arte ongaren moduan, bi izateko buru honetan. Bai, azkenean garrantzitsua da ez, Jose Marik utzi duen arrastoa eta Jose Marik egin duen lan egiteko modua,
zu ere alboan izan da, ikasi duzu ez, elkarrekin lanean asko ez? Bai, egia esan errepika ezina izan da, Jose Marirekin pasatu ditudan urteak, eta lehen momentutik ikasi nuena izan zen, berak Idiazabalentzat nolako harreman patrimonia sortu zuen eta utzi duen, ez? Edozein lekutara joan da, Euskal Herrian bertan, Madrilera, Bartzelonara, Zeudurgelera, edozein lekutara joan da, Jose Mari Idiazabal, Jose Mari Uztarrotzi esker asko ezagutzen dute, eta edozein lekutara joan da, Jose Mari Uztarrotzak egin duen lanari esker, Idiazabal ongi etorria da. Eta norbaitek kazetariren batek galdetu zidan eta listoia oso altu utzi dizu Jose Marik, ez? Eta nik esaten dut, ez? Listoia oso erraz utzi dit, ze joatena edozein lekutara joan da ere, ongi hartzen daute. Bai, eta bueno, beti ere lana horrela errezago egiten da, Artzantza, gasnagia, lehendakaria, zer moduz uztartzen dira zutabe guzti edanak lanean? Bueno, gu bi anaia gara, Lauraun hartalde inguruko, Lauronardiako inguruko hartalde bat daukagu, gazta dezente egiten dugu, 9.000 kilo urtean. Egia esan, lana da eta volumen handia da, ze ardia zaindu behar dira, gazta egin behar da, eta gero gazta saldu egin behar da, ez? Baina, bueno, nolabait konpromesua da, hartzai eta gaztai izan da, Idiazabalen buru izatea, kasu honetan, baina baita ere izugarrizko aukera ezagutzeko Idiazabal kolektiboa eta ezagutzeko Idiazabaletik kanpo dagoen guztia, eta nik egia esan, urte asko daramat kargu batean edo bestean, edozein gazte animatuko nuke harturak eta karguak hartzera, ze bertan dedikatu behar duzun denbora baino askoz gehiago hartzen duzu ezagutzan. Orduan, alde hortatik, batzutan larriago ibiliko naiz, oraindik ere gazta egiten gaude abuztuaren erdingurura arte, irailetik aurrera zailago ibiliko naiz egube herritar arte, eta bueno, sasoi batzutan larriago, beste batzutan hobeto, baina benetan edozein animatuko nuke hau benetan aberasgarria delako. Bai, eta hori aipatu duzu ez, denboraldia geroz eta luzeago joaten da, Idiazabal jatorri izendapenen ere, hartzaientzat, gasna egiten, pixka bat aurtengo urtearen inguruan orokorki, nahiz eta berba datuak ez izan, ze balorazio egiten duzuen, zer muzoa denboraldia? Bueno, nik hartuko nuke igaztik, ez, pandemia garaitik, nolakoa izan den urtea, eta duela urte terdi bageunden hor, zer egin, ez? Animatuko dugu jentea gazta gehiago egitera eta gero salduko da, edo esango du, kontuz, ea gazta asko egiten dugun eta gero ez den saltzen, urte arraroak datoz. Eta erabaki genuen jentea animatzea eta buru belarri sartzea gaztagintzan. Jenteak egin zezala alzuen gazta gehien. Eta horrela lortu genuen, suposatu ziteke atzera pausu bat izan beharrean, igazko kanpainan, 1,5 gutxiago baino ez genuen egin. Behin gazta eginda, konsejotik buru belarri sartu ginen, gazta komerzializatzen. Eta, egia esan, urte berrietan egin genuen stok neurketan, ikusi genuen gazta aurreko urteetan beste gazta zegoela. Gazta salmentak ondo joan zirela. Zergaitik, balde batetik, kolektibo gaztea garelako, jente gaztea asko dago, eta egoera honetan jenteak jakin du salmenta bide berriak aurkitzen, WhatsApp talde bitartez edo azokak ez dire egon eta etxeetara ere jente gutxi etorri da, baina jente gaztea dagoenen bai salmentetan ere innovatzen da, eta hori gertatu da. Eta noski, konsumitzaileak erantzun du. Idiazabal gaza baloratu du, erosi du, inguruko dendetan, hurbileko komertzioan eta bezalakoetan ere. Eta 2020 garren urteko kanpaina, zalantzazko zegoena, ondo joan da, ekoizpen aldetik eta salmenta aldetik, eta orain gaude beste kanpaina berri baten, oraindik gazta asko egiten, batez ere gu gauden bezalako leku hotzetan oraindik luzatuko dugu hilabete, 2 hilabetez, eta, baita ere da, guk animatzen dugu jente guztia alik eta gazta gehien egiten, Idiazabal barruan, egin beharko dugu irailean balorazio bat, ea nola joan den urtea, oraindiko izta, kanpaina amaitzeko,
Baina susmatzen dugu gazta ondo saltzen ari dela eta batez ere hartzai gaztarileak gazta beste urteetan bezala egiten ari direla, edo nik esango nuke behar bada gehiago ere. Urte hona izaten ari da klimatologia aldetik, udaberri politia izan dugu, ardiak ondo daude, gustora ibili dira, belarra nahikoa izan dute zelaietan, eta susmatzen dugu esne ekoizpenerako urte hona izan dela, eta gero iaz bezala, irailetik aurrera buru belarri gazta saltzen ibili beharko dugu. Baina, nik esango nuke betiko okezkekin, baina kolektibo gaztea garenez, azkenengo bi kanpaina hauek ondo joan direla. Bai, Idiazabal jatorri izendapenak badu bere ibilbidea, badu nortasun bat, merkatuan oso ezaguna, beti ere lurrari lotua, eta zuentza garrantzitsua dira zuk aipatu bezalako feriak eta baita ere lehiaketak, ez? Gazta lehiaketak egiten direlikan, badakigu zabaltzen direla pixka bat horko gaztak, hartzen duela lehia poilit bat izaten dela eta ospe handia izaten duela. Ezagita aurtengo uda oneri begira beste urtetan normalitate baten izaten ziren lehiaketa horiek gauzatuko ote diren? Igaz egin genuen balorazioa izan zen, azoka gutxi egon ziren, eta lehiaketa garrantzitsuenak mantentzea lortu genuen edo lortu zuten antolatzaileek, guk lagundu baino ez dugu egiten. Beste formatu baten, beste modu baten, eta garrantzitsua izan zen egin zirela. Eta udazken honetan ere, pentsatzen genuen, berriro etorriko zirela azoka hundiak, lehiaketa formatu hundiak jente askorekin, baina, azken egun hauetan beste belarri ondoko bat eman digu pandemia honek, eta, ikusiko dugu nola doazen, baina garbi daukat antolatzaileak martzen daudela, lehiaketak egingo direla, eta gure gaztaren erakuslei hori berriro ere izango dugula, komunikabideo gurekin izango zaretela, eta hori biliko horrela berriro ere gure gazta Idiazabal gazta erakusten. Oso ongi Felix, ikusten dugu, barnetik bizitzen duzula, hartzain lana, gaznagile lana eta baita ere lehendakari lana, Idiazabal jatorri izendapenean. Aurrera izango duen modu elkarrekin platuan edo egoteko, eta bitartean segi ongi eta mila esker. Eskerrik asko elkarrizketa egitearen eta aprobetxatu nahi dut. Inguru horretan badauzkate seguru ikusleak diren lagun asko, hartzai asko, hartzai gaztarile bikainak eta gazteak bereziki lehen esan dudana, eta ikusle guztiei, baina bereziki inguru horretan dauzkazoen hartzai gazte bikain horiei besarka da hundi bat nire partez. Horla izan da dira, mila esker, ongi izan. Bale, berdin eskerri asko. Ikusten duzuen bezala, Unai Agirrerekin gaude, bera Euskal Sagardoa, jatorri deiturako koordinatzailea dugu, eta Unai badakigu guantxe bertan oporrak hartu berri dituzula, bihar oporretara bazozila, eta eskertzen dugu, beti ere zure borondatea gurekin elkarrezketa egiteko, eta ezagitu nahi, udan bete-betean gaude, Euskal Sagardoa badakigu gozatzen ari garela guztiok, urte osoan zehar bezala, eta ezagit pixka bat ze balorazio egiten duzu, txotx denboraldia edo sagardotegi denboraldi berezia urten ere joan zen, pasatu da, sagardoa botilaten ere hor dugu, ezagit ze balorazio nahi, nola ikusten duzu dena? Kaixo, urte gogorra izaten nahi da, ez dugu gezurrik esango, azkenean lehen urtea gogorra izan zen, guk espero gendun aurten urtea pixka bat erresago izango zala, baina ez da erresago izaten nahi, eta sagartei denboraldi egia esan nahiko gustora gelditu ginean, eman dugun irudiagatik eta sektoreak egin duen lanagatik, baina lana azkenean murrizketa guztioik direla medio eta lana eginda aurreko urtetan eiken zanan 20% inguru, sagartei denboraldian. Orduan, gogorra izaten ari da, baina esan dizuan bezala, nik uste sektoreak hor pauso handi bat eman zula, mailan konsumitu behartzen ez, sagardo balorean jarri, maila ekarri, eta, nik uste irudion bat eman dela, zerbitzu oso bat eman dela tor gustora, baina, esan bezala, asko murriztuta. Eta gero botellarena pixkat antzekoa, ez da, bai jendeak asko konsumitu du etxean, baina hosteleritzak eukidun jetxialdioi oso zaila da etxeak. Etxeko konsumoakin bakarri berdintzen, gehiago konsumitu da etxean, internetiz gehiago saldu da,
linealetan, hau da, alimentazioan ere gehiago saldu da, baina hosteleritzako jetxiera, asko ari gara nabarmentzen. Eta udara pixka bat berdin, ez? Udara oso potente espero gendundanak, baina berriz ere datuek eta murrizketek eragin dute pixka bat poliki joate hau, ari da moitzen, gustora gaude moitzen nahi dalako, eta geldik ondan produktua moitzea guretzako oso importantea da, baina, bueno, urte gogorra izaten nahi da. Eta, bueno, gure esperantza da, hemendik aurrera udara txukun joatea, udazken on bat izatea, eta normalidadera bueltatzea, baina, bueno, behar bada, uste baino luzego joango dau. Bai, askotan gauzak ez ditugu baloratzen, faltatzen diren arte, eta hori gertatu da sagardotegiekin, ez? Konturatu gara, sagardotegiak gure Euskaldunon bizitzan ezinbestekoa direla, eta denok izan dugu modu batera edo bestera aukera sagardotegietara hurbiltzeko eta gozatu dugu eta ikusi dugu, bueno, bat gatozela sagardotegiekin, beraien beharra dugula, eta poliki gauza normalizatzen direlikan, bultatuko arela lehengo gora, ez? Hori geratzen da postasun hori behintzat, ez? Sagardotegiek hori ikusi bar dute, nahiz eta uste gogorra izan beraintzat, hemen gaudela bezeroak, berriz ere bueltatzeko normaltasun horretan, ez? Bai, nik uste dut ez sagardotegiekin bakarrik, sagardoa behakin, produktua behakin gertatu da, ez da, azkenean behar dugu produktu egitea ez hori bakarrik, nik uste bertako produktu askokin gertatu dela, ez? Pandemi garaian, bertako produktuaren eske handi egon da, eta, bueno, babestu nahi bat ere bai, ze azkenean, garbi utzi behar duguna da, hemen baserri mundua oso indartuta ez dagoela momentu honetan, ez? Badago alako aldeko olatu bat oain, maten du, bertako produktuaren konsumo eta beste, baina gure bizi moduak eta hemengo urte askotako tendentziek, baserri giroan nahiko kiliko utzi dute, orduan, garrantzitsua hori. Bai litzake garrantzitsua pandemia bukatuta ere eta egoera hobetuta ere pixka bat hoi mantentzea, ez da, ezinbestekoa da, ez bakarrik gure osasunerako idudik gabe, ez, bertakoa konsumitzen dugu asko, osasungarriago kontsumituko dugu, baina horrez gain gure paisaia guztia ere, baserritarrek egindako lanari esker dagoela, ez, eta hori ez dugu aztu behar, eta orduan, bueno, egia da holako diskurso bat egon dela, gu gustora gaude egia esan, jendeak erantzun duenarekin, eta badakigu sagardo konsumoak segingo dula, pixka bat aldatin beharko dela, baita ere, kontzientek ez geha lehenkoa bueltatuko, nahiz eta gauza normalizatu, pixka aldaketak egongo dira, eta egokitu beharko dugu, baina gustora gaude ikusten dugulako jendeak nahi duela produktu hau, eta jende asko, gazte asko ikusten dugu sagardoa konsumitzen, eta sagardoa beste modu batean konsumitzen ere bai, eta guretzako baita ere ikasgai handiak ateatzeko urteak izan dira hauek, eta nik uste zerbait onare ateako dugula. Bai, hori da, bai bildu garelikan familian, muga batzuekin edo ez, edo lagun artean, sagardoa botilan izan du laguna, ez? Azkenean, sagardo botila bat agertzen den bakoitzean euskal sagardoa, irrifar bat atzen zaigu, beste postasun bat etortzen zaigu, eta baloratzen dugu, eta hori garrantzitsua, ez? Nahi? Bai, eta gaina, oantxe gutxi azterketa baten emaitzak eman dizkigute, eta haiek esatute, jendeak normalean sagardoa lagun artean asko konsumitzen da. Etxean, familian edo xente, baina lagun artean behintzat asko eta asko relazionatzen dela begia da. Sagardoaren konsumo hori bai da oso lagun artekoa, oso terrazatako, oso udarakoa, baina, nahiz eta gero sagortei denboraldian neguan ere izan. Eta beste aldaketa handi bat hortik ere etorri da, ez? Sagortei lehen gutxi batzuk irikitzen zuten denboraldi, urte osoan, denboraldien bukatu zuten, eta geroz eta gehiago, idiaia denboraldia luzatzen. Luzatzen, ze konturatzen geha, sagortei denboraldiak bere mugadula, baina udaran aldatzen da kontzeptua guztiz, bukatutako botella ematen zaio garrantzia, sagardoa beste presentzia bat hartzen du, baina jendeak nahi duela, eta orduan, gero eta sagardotek gehiago ere, udaran irikita daude. Eta guztiak, azkenean da, jendeak konsumitu nahi duelako sagardoa, gure produktu nahi duelako bai. Bai, botillatan zentratuaz, euskal sagardoa, aurreko beste oso usta izugarri izan zenez, azken usta txikixoa, baina bata bestea konpentsatu zuen, ez dakite zer nolako sagardoa dugu orain aurtengoa botillan? Guk 2020ko usta daukau momentu honetan botellan, ez? Eta 2020ko usta izan zen, 19 baina askoz txikiagoa, kopuruan, baina izaera handikoa eta hori nabarmena da, ez? Botellan ikusten duen sagardoa dira, sagardo izaera handikoak, luzera oso ondo evoluzionatzen dutenak, sagardo komplejuak, esaten dugu guk, ez, tanino askokoak, eta nire ustez oso sagardo interesgarriak, eta gero eta hobeak daudena gainera kasu honetan, ez da. Eta aldiz, orain datorkigun usta izugarria da berriz, 2021ko usta arbolean da, orain dikan egon leike
aldaketaren bat, baina konturatzen bali mazate gure ingurutan, sagarrez beteak daude sagaztiak, eta askotan gainea horlakotan konturatzen gara zenbat sagazti dago, ez da ni asko esatik, jode, baina zenbat sagazti dago, sagar urtean, ederki ikusten da, baztarrak sagarrez beteak daude, eta horren usta handi bat espero dugu, usta txiki batetik gatoz, eta usta handi bat espero dugu. Eta bueno, esan bezala, Euskal Sagardoaren magiari hori da ez, guazkinean naturari lotua gaude, bertako produktua da dana, bertako sagarrak dira, gure bariedadeak, eta bueno, pixkat, urtetik urtera aldatu jende ez, usta handiagoak, txikiagoak, eta horrek ematen dio bere ikutu ere usta bakoitzari. Badirudi orain, usta txiki hortatik gatoz, izaera handiko sagardotatik, eta horten badirudi usta dezente datorkigula. Bai, usta dezente hori, heldu den urteari begira ere poliki-poliki gero jarriko gara, eta espero dugu urrengo urtea, behingoz normaltasun batera poliki-poliki bueltatzen garen, ez? Badakigu gauzak, oraingo datuak ez direla batere honak, baina behin txertaketak aurrera joan da eta poliki-poliki, bai, badirudi ez, urrengo neguari begira, gauzak egonkortu edo egoera normaltasun baten egoten algarela, ez? Bueno, ez dakigu hori ez da gure esku, bai, badirudi bai, negro gauza luzatu jendia, nik ezakit inor badakin nuen ze evoluzio izango duen, guri dagokidana pixka bat egokitzea, ez dakau beste, alegia pentsatu behar dugu, dana ez dela lehen bezala izango, nahiz eta normaltasuna etorri gauza batzuk aldatu ingo dira, eta, bueno, tendentzitako bat oso garbi dagona da, etxean eta askoz gehiago konsumituko dela mendikatzoi, bazetorren ja, oso garbi ikusten da. Eta, bueno, gortara egokitu behar dugu, eta, bueno, ari gara, egi esan, online bidezko salmentak gorakada izugarri izan du, eta, bueno, ikusten da, jendeak beste modu bat ere konsumitzen duela. Eta, bai, beharra daukagu, ez bakarrik gaina, Euskal Sagardoaren ikuspuntutik, bestelare beharra daukagu, nik uste denok, pixka bat, beste modu baten eta lasaitasun batekin egoteko, ematen du momentu honetan, kalera ateatze balin bagare zerbait txarra egiten ari gela, ze gero, burrunda bat etortzen zaigu ez gainetik eta behar dugu normalizazio pixka, baina, ez daki inorko inoiz etorriko dena. Bai, bukatzen joateko nahi Euskal Sagardoa jatorri deitura, atzetik, edo Euskal Sagardoaren barruan, sagardotegi asko daude, hor bazaudet ere buru belarri arpegi ematen duzenak ere batzuk ere, eta ezagite, saiatzen zare, sagardotegi bakoitza saiatzen da gutxoera bere sagardo mota egiten, zuek nahi duzu irizpide batzu pixo bat finkatu, orokorki sagardoak izan dezala ezaugarri berezi batzuk, edo nola dago hor barruan ze mugitzen da pixka bat? Bueno, azkenean guk 115 sagar mota dauzkagu hobetsita, bai, oidik dan euskal sagarrak dira, bertako bariedadeak, izenare dana euskeraz dute, 115-ek. Eta horietatik 24 dira nagusiak, ezta, 180 batean 24 dauzkau landatuta. Eta orduan, bueno, sagardo naturala, euskal sagardo naturala dana da linea bateko sagardoa, badakizute, baina gero etxe bakoitzak bere ikutua dauka, eta hori guretzako ezinbestekoa da. Orduan, bai guk kalidade minimo bat eskatzen dugu euskal sagardo izateko. Eta, bueno, hor, bai esan, bastante exigentea da, kalidade zehoi, maila hoi, baina hortik aurrea bakoitzak bere ikutu hori ematea eta upategi bakoitzak, sagartegi bakoitzak bere sagardo mota izatea ezinbestekoa da. Eta uste de gainea, horrek ematen diola magia gure produktuari eta horrek ematen diola jolasa ere konsumitzaileari, gauz desberdina bilatu ditzazkelako. Eta gainea baina ari zegu gertatzen oso gauza interesgarria, genekin etorriko zala, baina ja etorri da. Eta sagartegi asko hasi diela, euskal sagardoaren barruen sagardo bat baina gehiago egiten, desberdinak egiten. Hauek egingo deba luzerako sagardo bat, itzaera handikoa, sagar geza gehiago sartuta, beste bat egingo deba urtean konsumitzekoa, sagar gazi gehiagorekin, beste batzuk ez dakite bariedade bakarrekoak, edo lursail bakarreko sagarrez egindakoak, edo aurrek urteko 10 gainean ondutakoak, gauza desberdinek ikusten egia sagardo naturalen barruan, euskal sagardoaren barruan, eta, bueno, genekin gu, bertako sagarra lantzen zuten neurrian, aukero izango zutela sagardo bilek, eta egia esan, bueno, hoi abaniko izatea ezinbestekoa eta gu bultzen egiten dugu, jatorri dituratik. Hola, ikusten da lan handia egiten duzuela hor, eta, bueno, azkenean konsumitzaileak gara, eskartzen dugunak, bereziki zuen lan hori, jarraitu orain arte bezala lanean, eta orain tokatzen zaizuna, oporretaz disfrutatzea, merezitako oporrak, ongi pasa unai oporretan, eta eskerrik asko beste berriz ere, arretori izateagatik gurekin kontaktuan edo ekarrezketa egiteagatik. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei eta nahi dezuen arte. Ongi izan, beste bat arte. Ongi izan.
Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan, Jurreta aldera joanen gara, eta hementxe dugu, ordenagailuaren beste aldean, Jon Koldo Bikandi, bera abeltzain, baserritar ezaguna, Pireneika arrazarekin lanean urte asko daramatzana, hazienda oso ona duena, eta bueno, Jon Koldo, halaxe da ez, hilabeteak pasatzen dire, eta zuk zure betiko martxan ez, lanean gustora haziendarekin. Egiten dugu gure errazarekin, eta, bueno, feria asko ez dugu momentu honetan, beha, bueno, itxaroten, nos pasatzen da nau, eta nos azteko bezala ja feriatara joaten. Bai, jendeari gogoratzeko Jon Koldo zuek Pireneika arrazarekin lanean noiz hasi zineten? Orain eta bost batut, Bai. zura bete. Bai, orduan ezagit, aurretikan bazenuten ere hazienda edo, beste hazienda batzuk edo? Bueno, baserrian egon ziren behi mestiza batzuk, eta pizkate disorik plantatu zen, eta eronik hartu nuzen baserriko ardura, Pireneika arraza, eta Bai, hori da, ja behin Pireneika arrazarekin hasi zinelikan, denok badakigu ez, Pireneika arraza berak ere, ze ibilbide egiten ari duen, orain arte ze ibilbide egin duen, eta zure kasuan ere, badakigu primerako hazienda duzula momentuan, baina poliki joan zara arraza hobetzen, ez? Lehenbiziko buruaiek ez ziren izango orain dituzuen gisakoak. Ez, guk lehenko eta zazigitezan ganatu asko erosi ginen aparraldean, eta bieiak eta sekorrak eta astiro urte azken honetan ja azten dugun guztia etxekoa da. Eta esango dutut oine eta astiro itxio zelekita bina horreka eta sekorronera. Orain helburu handia daukagulako, lehen hasi gitzenean, esaten dut, egozte ginen Bai, eta momentuan ja hazienda ja etxean aukeratzen duzue, genetikoki zuek ere ja begi ona duzue, eta ezagit zuen Ikuiuko zuen ustiategiko haziendarik ze irtenbide ematen duzue. Zuek azkenean zuen diru sarrerak nondik heldu dire? Lehen lanean egin zen, da orain 15 urte dedikatzen eskuntxean etxean. Eta, mugitzen gara asko ferietara. Zuen bezala, mugitzen gara Pireneika inguruan, Zaragoza, eta feria guztietan, Elizondo, Gernika, eta, horre feria da marketing bat guretzako, beti egiten dugu behiak eta erakustera, eta beti egoten da, beti saltzen duzu sekor txiki emat, o bia emat, o beti da eskaparate hona guretzako. Bai, azkenean zuentzat diru sarrera garrantzitsua da bizirako, ez? Biziratzeko saltzen duzuen hazienda hori. Bai, nik gehien balora, nik oinartzen mobilu da izan gehien eta nik representatzen duten guztiak da gehien bizirako. Bai sekorrak eta bai biak eta gehienak egia esan da eguneko 50 saltzen dugu bizira. Bai, seinale hazienda ona duzula ez, baloratua dela eta eskaera badirela. Eta orain esan behar da egia esan, merkatua urtegien atzera asko bajatu da. Ikusten da ez dagoela feriari, eta ikusten dute bastante komplikazioa dela. Oso problema dekoguz bertako kela saltzeko. Ikusten dute momentu honetan sartzen dela ganadu asko kanpokoa. Bai. Eta saltzeko emengo bertako etxeko, ezagutu bertako karnazeroari eta hori da problema.
Eta, bueno, ikusten dut hemen minio merkeagoa erosten dabela eurek, eta, bueno, merkatua leku guztian daude oso, ikusten dut oso neurtuta, eta horregaitik, uste dut hemen gokela, pasatzea presioa. Bai, azkenan hori da ez, bertakoa bultzatu behar da, bertako Pireneik arraza indartu behar da, eta, bueno, inbarda pixka bat, publizidadea, edo ezagit, administraziotikan ere ez, esku bat eman, ezagit, marketing, ezagit nola, baina pixka bat lagundu ez. Bai, nik uste dut hemengo bezalako ikusten dute baloratzea hori, bertako merkatuetan erosi behar dela, herri txikitan erosi behar dela. Problema da, urteetan da dela, baloratzen dugu asko bertako okela eta kilometro zeroko okela. Hori supermerkatu handiak asko sartzen ari dira, eta horrek ikusten duke presioa bajatzen duela, eta hori dela problema. Bai. Zuen kasuan, bizirako saltzen ez duzuen hori, ze saltzen duzu ez dakit, gizentzen duzu ez honek aretzea gizendua edo ze formatutan saltzen duzu gero ja? Egia esan feriak eta horrek asko bajatu zelan aldiran, saltzen dugu pastero bezala, batzuk, eta besteak etxean gizantzen dugu, problema hori da, ez dala erreza bertako karnazeloari eta saltzea, saltu behar zara kooperatiba batean, eta bertako handan moduan, saltzen dugu. Kooperatibari ez duzuzena saltzen bertako karnazeloari, da, momentu honetan, eskauske jatzeko moduan, nik momentu honetan saltzeko moduan, problema da hori, presioak ez direla mugitzen, eta pentsua gora eta gora duela. Horrakea eta pentsua doa gora, eta ez dakit hau nuen akabatuko da. Hori da, azkenan hori da, materia prima horiek lehen gaiak garestitzen badire fuerte, kontuak ez dira ateratzen. Iestik hauna materia prima esate duzu moduen gora eta gora doa, pentsua gora doa, zerealak gora doa, eta okela ez da mugitzen. Eta nundik esplotatu behar du, eta uste dute urtero gatzago ikusten dut. Bai, ez dakit feriak eta pixko geratua dira berriz ere, pandemia dela medio, suposatzen dut, bezero asko, kliente asko, baserrira ikuilura etorriko zaizkizula, ez? Harreman hori egiteko azkenean hazin da ona erosin eduna Pireneikoan ere, badaki jurretan un zauden, eta hurbiltzen da jendea etxera edo nola izaten da? Ez da bakarrik hori problema. Ikusten du problema dela nik dekoa jentea deke, por ejemplo, Nafarrak o Gipuzkoatik, o deko jentea deke, eta jentea deko pixka bat bilurra hori bai, mobitzeko. Jentea deko pixka bilurra, oinarte pandemiaz, pasatuko da, eta hori pasatu da pixka bat, atzera gauz. Pixka, jentea bilurtze da, eta jentea bai da mobitzen. Eta ez bada mobitzen, merkatua dugu geldituta, pixka geldituta dugu. Ikusten dut aurrera joten bai, eta danok bakune dute gauzenean, ikusten dut pixka mobizuko da, ikusten dut datorren urterako pixka mobitu behar duela, eta merkatu jentea edeko bilurra, eta horrekin ikusten dute urte merkatu ondala, gerri. Ez dakizu, etxean buruko puru aldetikan, oreka bat, estabilitate bat bilatu duzu, neko orekatua zaude buruko puru aldetikan, edo aizara pixkota handitzen, hazien da gehiago sartzen? Ez, gitxigora bera eta, iez aurten gabonetan eta pixkate ikuilua pixka betete hori ginen, eta amor batei holan, eta, pixkate horgabiz beti, pixka merkatua mobitzen, eta pixka korta ipintzen hobeagoa, beti aldan horreko hobean elikitzera. Bai, hori da, azkenean abeltzainak askotan ere saiatzen zarete diversifikatzen. Zuk indarra handia duzu Pireneik arrazarekin, maila altua duzu, eta baina, hala ere behorrak ere badituzu, ez? Behorraken aspalditxo ere hitzen zan lanean, ez? Bai, dekogu sarbiak hogeta marren atama hau dekogu, eta, pixka lehenko eta hasi gitzuzan, gero guk etale asko mogitzen dugu, eta neguan pixkate pastoatan sobratzen den janaria eta salbia sartzen dugu. Gero salbiak untan, hori temporada altuenan, eta temporada honean ukiten dugu komunaletan mendiak. Eta ero neguan, pixkate behiak kortara ipilua ekartzen dugu zenean, pixka landa garbitzeko eta pixka pasatzeko eta beti ukin dugu salbia.
Bai. Eta, bueno, zaldian problema, orain momentu honetan dago oso ondo, ez dau kriston demanda kintzenoak eta zaltzeko. Eta, bueno, hori oso importantea da, eta fiskala dago moduan merkatua, danetara mobilu behar zara fiskala. Hori da, behintzat alde hortatik albiste honak edo egoera hobea duzue, eta, bueno, lasai egoten alzarete behintzat. Eta, bueno, bai, urrengo ferietari eta begira, urrengo astean ziur aski izango dugu Kaspenako ordezkari batekin elkarrizetaren bat, baina badirudi berriz ere moteltzen ari direla eta zaila izango dela adibidez berriz ere ez, Pireneika Arrazako feria berriz ere Elizondo ospatzea eta ez dakit Gernikaldean ez zer dioten. Hori hilabete ukin ginen, pixka bat ukin ginen ilusio pixka bat Elizondora jungo garela, gero handik 10 egunera ja esan oskur eskadela jungo, da hori momentu honetan, ni eutengo feria bakarra izango da seguramente Zaragozara jungo naiz. Bai, Zaragoza noiz izaten da edo? Jungo gara septiembrean dira biak, bai Zaragozako eta bai Salamankakoa, da biak aurten kointziditan du egun bian, eta bieta ezin du joan, da noa Zaragozara dute. Bai, eta bestetik ez dakit, subastarik edo egiten duzue edo... Bai, por ejemplo, Aiako subastan, handeko Sekorbi, aian momentu honetan oso esan gut, Sekor eta oso zentroa oso ondo preparatuta dago, bai aia moduan nik dieta egiten duaz, bai aiara, zentroa, Sekorra, eta gero bai zentroa, eta ondo aste buruan da Aiako subasta. Bai. Eta, hor ere, ongi etortzen da, ez? Beti ere pixua mugitzen da, eta, bai? Hombre, beti da laguntasun bat, leku alderri guztietan sartu alizetea, hori guretzako da meritu bat, eta da laguntasun bat, eta horretik gu baloratzen dugu asko, feriak egotea. Pandemia dela eta ez gara, uste duten normala dela, udaletxeak eta ez dira mozten, eta, fiskatau aurrera bota arte, gauza geldituta, ikusten dut datorren urtean ikusten dut normalduko dara hau, eta ikusten dut datorren urtean ukingo guzela feria normal. Hori da, pixua bat pazientzia beharko du izan, espero dugu pandemia hau txertoa direla medio eta poliki-poliki, udazkenerako kontrolatzen joatea, eta guk denok nahi duguna, azkenean feria bueltatzea, kalitatezko hazienda ikustea, abeltzainak ikustea ze lan egiten duzuen, hor lana asko egiten duzu atzetik, hazienda arrastaren alde, inguru giroaren alde. Beste gauza bat, polita ganadero artean beti juntatzen gara, eta ikusten dut askotan esaten dut etxean, bai niretzat ikasita, ganadua paseatzen asko egin behar da, lehen urtean 5 bider, gure etxekoa 10 biderro, beti asteburu guztietan, garbitu, traiak ibili, eta hori últimamente, gauza gitxi, eta astu behar dake bai guri bebai ibiltzen eurek, eta eurek pasiatzen bebai. Pasiena da itxi, eta urrungoan, da, ikusiko dugu urrungo, soka botatzen dut zeuden, adertze konportamento dekien. Jon Koldo, espero dugu zuek betiko martxa mintza jarraitzea, etxean lanean eta kalitatezko hazienda ateratzen, eta aurki elkarrekin topo egiten dugu feri pollitu batean. Eskerrik asko, Jon Koldo. Mila esker zueri, agur. Berdin. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro 0, ekoizpen arduratsuko esnea.